kan. Di darat sekarang kita jalan. Pixkanaka, hiru egunero pasatzeanean, egontzan hor, komunikazio lantaldean estrategian dago. Hasi ginen hitz egiten, bueno, pixka bat, askegunea eta herriarrixea kontzeptu ez, zela, gauza, bi kontzeptu ber, nahiko berri, eta ikusten genuna potentiatik izan zitezkeenak, eta ba, horre, uste jaio zela ideia, ja, ideia hori zabaldu zitekeela, gulea baino askoz gehiago, eta inkluso, hauen atxiloketa, baina horrenago irauzizak nire gara zela. Guk nola ikusten genuen, guk ikusten genuen injustizia handi bat zela, eta gauza bat gaina oso positiboa zela, jendeari zela segiatzen gazte hauek babesten, eta ideia oso positiboa da, eta herriaren zerena ere da, elkarlan ideia bat, elkartasuna, kompromisoa, jendean partetik orduan, hori nola helaratzi jendeari, marka berria sortzena, hori ikusten izan zela klabetako bat. Esan genuen, bueno, ja pasatuko geha, irudi hortatik auziperatuak eta ez, pixka bat betikoa zen irudi bat, ikusten genuna. Eta guzti hori alde batea utzi eta marka berria sortu, horregatik bai logo berria, globoen asuntoa, kolorea, eta dena positiboan, ez? Hori bai zen gauza bat beti presente genuna, dena kumar da positiboan, mezu negatiboak ez hasi erasotzen, kesi hau egin dut ez da gizu, ez da gu hau ari gara egiten, hau gauza bat oso potentea da, oso bonita, oso humanoa da, eta hori nahi dut transmitu. Eta hori nahi dut transmitu, eta hori nahi dut transmitu, eta hori nahi dut logo berria sortu zen, hori nahi dut dena, eta lagu barruan. Horren atzean, ofentsiua estrategia bat zegoen, ez? Oso pentsatutako zerbait azken finean, globen ideia entzan izango, zen globo batzuk lotzera, eta ikusi dadila, bisuala, hor zegoen ideia da, esaten zen ez globoak zirela gure idealak, eramango genituna gubandik gure gainetik, ez argi erakustea eta ez ginela ezertaz lotxatzen eta arro dela pentsatzen genuen horrekin eta defendatuko genuela eta ez genuela askatuko eta horre utxiko genuela, ez? Borroka moldeak baita izan dira zerbait egin eta gainera gero komunikazioa pasiboa hor nahurrean, ez? Ba, itxoin medioak abertzea ateratzen duen gutaz, eta gero gainera kejatu. Komunikazioan hori, ofentsiba, ez? Izan beharren, itxoen komunikabideak etorri arte, guk, ja, bidali hori eraso edo ofentsiba moduan, gure estrategia komunikatiboa eta ilunionek ikotuta, ez? Eta horre egin du, nahiz eta globoak izan, nahiz eta kolore naranja izan, gauza itxura eman duna, gauza serio batena, kompromiso batena, eta benetan jendeak gurean egiten zuena, ez zela globito bat gantxo gaitzik, eta egin duna herriarresi bat, indar represibo dela aurka, riko gazte batzuk baizteko, eta hori herria oso potentea, eta ez dago kolore edo globorik hori sinetasunak. Oso garrantzitsua da, lan egiten zala nantaldean, elburu bat egin, ez? Eta ez gindu bat zela, ez dakit, nola bait argazia atera eta bueno, egin behar zero. Zer lortu behar dugu, herri arrexia alik eta hundien izatea, ez? Alik eta jende gehien urbiltzea gule barrera eta alik eta jende gehien egotea espetxeratu nahi zituzten horien eta zibaioen artean, ez? Gauzak, uste, otzean eta asko osnartzea izan zela klabetako bat. Gauza bat ateratzen dara, zaireke ematen duen atuntak ere esku horri bat nola idatzita dagoen, bueno, asko egiten hitz egiten esku horri hori. Ondo dago, gaizki dago, igual esaldi apendu darko genuke, honen gatik aldatu, ez dakitzek, horako gauzak, ez? Azkenean detaila zaintzea ematen du dela, baina detaila asko batera egiten du planteamendu oso bat, ez? Eta irudi oso bat bidaltzen ari zera. Horako gauza bat ez dela lortzen, ez bai, zure helburuak finko, eta kasu honetan, gare genuen listoian ikuste oso altu. Horrendu batetan, motivazioa oso ondia izan zen taldearena, eta gauzak egiteko gogoak ere, orduan sentsazioa zen pixka bat, bueno, galtzeko ez daukagu ezer, komunikabidea handiek ja boikoteatzen gaituzte, hori ja egin dakagu, eta bi pankarta egitea, pues, sentsazioa zen hori zutu gaitela eramate. Pixka bat esatea, bueno, segatuko gara, mundu guztira zabatzen jende guztiari, orduan komunikabideetara behitu, beraiekin hitzegin, Inglaterra, Estatu Batuak, Rusia, Tudei, Katalunia, Madrid, toki guztitara, ez? Eta bat zutan kaso egiten zikuta eta bezetan ez, baina ez denun galtzeko ez zer. Lortzea gu izatea, lehenengo informazio iturria, ez egoteko manipulaziorik eta lortzeko
guk nahi genuen hori helaraztea guk nahi genuen modu horretan. Lortu genuela edatzea jendeak izan zuelako kriston elkartasuna. Iristen zen momentu bat igual egin behar genitula prentsa oharrak, ez? Idatzi behar genula leku ezberdin askotara, eta nola nahi genuen alik eta edapen gehien izatea, ba, egin behar genuen ba, hizkuntza ezberdin eta alik eta hizkuntza gehienetan, ez? Eta orduan hartzen zen mikroa eta esaten zen nahi zu, begira behar ditut, eta gizien bat pertsona, ez? Ba, itzein golutena inglesez, alemanez, katalanez, eta pasako dutena testu hau hizkuntza horretara. Eta errepende zen duzkan, ba, laurden batean amar minututan, ba, amar pertsona hori egiteko prest, ez? Eta baita zukan, hori txetikan laguntzeko zuen, eta nik uste hori izan dela, beste klabaitako bat, jakin dala, bertan ez egon zintzunen jendeak, laguntzeko prestegoen eta aukera eman zaio, ez? Neurri batean, baina hartzen genuen kriterren, behar dugu laguntza bitzultzen, eta jendea orduan borgatzen den pila bat, ez? Zintzunean egon orduan etxetik gat. Askegunea, ez zen bakarrik izan zerbait fisikoa, lortu genuen izatea ere, momentu horretan zegoen kokatua Donostiako bulebarrean, ez? Ere kartarekin eta guzti horrekin bat zerbait fisikoa, baina komunikazioarekin lortu genuena zen, fiskat hori aratago eramatea. Esan sozialetan, guztiak dela komplejurik egon, behar dugu, hau nola, hau nola, hau nola, gitarren jarri, behar dugu, hau egiteko, beti, azten dut denor, bai, eta lagun dut. Gogoak, ilusioa, niretzat oso garrantzitsua izan da, ikustea, ez, herri honek horrelako momentu jakin batean, eta sentimentuen alde horretatik, zer egiteko gai den, ez? Harreman berria, sortu ziren, beste maila bat, eta jendea musukatzen zen, besarkatzen zen, eta ba, balean zer gertatu zaigu, ez? Eta azkenan horrelako esperientzia batek asko zuiago lotu zaitu, militantziako jendearen gana, eta parte horretatik ustez, izan dela pehingo batik mugimendu bat, sentimendua goso airean, erakutsi dituna, zer sentitzen dugun, nola sentitzen dugun, eta ez dugula ezkutatu, eta azkenean izan dira, ez dakit, baina bengo agatik gure malkoak arrotasun izanak, uzka da, dut dago. Indarra nahikoa dagoela, hori erakutsi legula esperunian egon garen egun guztietan, eta askegune azkenean zerbait puntuala izan dela hemen bulebarrean, baina Euskal Herri osoan askegune asko sor daitezkela, sortu behar direla, eta posible dela, ez?